Monte Perdido, 3.345 metro. Aneto eta Posetz mendien atzetik Pirinioetako gailurrik altuena. Arantza txiki bat badut gailurra extrem lehiaketa amaitu zenetik. Hay que bajar, no podéis estar en altura con tormenta. Ekaitz elektrikoa zela eta ezin izan genuen Perdido igo. Eta orduz geroztik, bertara bueltatzeko ideia dabilkit buruan. Bera, Iritsi da garaia, negu betean gaude eta ez da erraza izango. Azken urteetako elurterik handienak jauzi dira Pirinioetan, eta pilatutako elur kopuruak normalean baino arriskutsuago egingo digute bidea. Hau bota du, Katza, ez da? Negu osoko eguraldirik okerrena espero dugu urrengo 2 egunetan. 20 gradu zero azpitik eta 80 kilometro orduko haize boladak. Hori nahikoa ez eta elur jauzien arriskua ere oso handia da. Erraka jarraituta ere ez dago kondiziorik. Amilegio bat baleo, ez genduko ikusiko, bertara aliatu arte. Eroriko gineak. Baina oso ongi lagunduta joango naiz. Alex Txikon izango da, nirekin abentura hau biziko duena. Egualdi ekarri da. Biokin batera goimendiko gidariak eta Alexen konfidantzazko jendea ere etorriko da. Beraiek izango dira gure segurtasuna bermatu eta urrats zailenetan aholku emango digutenak. Abian da, gailurra extrem. Esperantzara kondenatua Noiztik da negarrik Eian ez diala Ifarra erakusten dut Behatzaz alako ardalkaria Ispiluen museoa edo bestelako Desesperazioekin Osaliko, zemuz. Akordatzen zara noiz ikusi ginen azkenekoz? Ez. Azkeneko noiz ikusi ginen? Bueno, azkeneko... Ez, parkatu, azkeneko... Hemen Simone Morokin. Bai. Elkarrizketa bat iten. Bai. Beste behin Bilbon, parte zarren. Hori, bai, akordako eraz. Zemuz. Eta galdera akordatzen zara, zein izan zen? Bai, alkarrekin zerbait inberko dugu, ezta? Bai, karo. Eta nik esan izun, bale, Ozeano Atlantikoa zeharkatuko Hori dugu. da. Eta zuk esan ziazun, bale, baina horrenak nekin mendira etorri. Eta bitu, ointxe. Bai. Bizpair urte berandu, baina, bueno. Everestetik etorri berria da Alex Txikon. Mendizale lemoarra neguko espedizioetan burubelarri murgilduta dabil azken urteetan. Munduko 14.000-koetatik 12 zapaldu ditu dagoeneko. Eta ipurterre, inoiz ez die ezeskorik ematen, erronka eta bide berriei. Perdidora igo zara inoiz? 5 biderrez egondan hau. Bale. Ez asko. Baina goaz, garai honean. Ze ez dugu jende askorik orain, ez dugu topauko nik uste dut inorbez. Bueno, garai hona da, jende gutxi gongo dalako, bai, bestela igotzeko, mendia igotzeko garai hona da. Temperaturak, elurrak, izotzak eta bat. Ez da izingo erreza, Erreza ez da izingo, Ibon. Ez da bildurrez hartzeko, baina... Erreza ez da izango. Baina seguru ibiliko gehez. Bai, hori bai, joder. Hau alda zure etxea. Bai. Bai? Amana. Kanbara hau, ezta? Bai, gambara bai. Bakoitza- Deukupa. Ematen du, mendien da bat, ematen du. Mendien da bat. Hainbeste trastekin ez, hainbeste... Etorri bon. Venga. Hau da, etxea, gambarandeko daz traste guztiek eta... Hau da, zure jaiotetxea hau da? Bai. Hemen. Bai, nire guraso bat dire kanpostarrak, Malagako apiek. Eta etorri ziren eta lehenengo lemora baserri baten. Da, bajatu ziren herrire, kalera, fogendola, hogeta masi bat urte edo horrela. Ez etorri ziren lanera etorri. Bai, ez da baserri batean. Hoixe da. Eta zuek, 13 anai arre bat zeate, ez da? Bai, 13. Eta zeu, gaztiena. Aztena. Bitu argazkia, hemen ikusten da, Zaharrena zumario zen bat zaharra. Joe, ba... Deko soin 61 urte, 61. Aite tama, gure aite bizan... Zeuko 30? 6. Anai arre bat, nebarre bat bizizatea? Bai, danak. Bai, amairu. Zazpin eskata 6 minutil gara. Juntatze altzeate, batzen altzeate. Bai, askotan. Bitu, elurra ite zegoenan, ez, esbaldi. Hemen argazkinetan neukiko daz nik pare... Hori zeu altzara? Bai, eskumaikoa eta hau loba. Bitu, hainbeste jentea pasada emetik, urtero eta zena mendiko kontu egaz eta justo lagun batek oparitu esten. Ekainen hasiko gintzezan. Eta beti holan,
non hor datorrenean edo... Bitu, azkenengo, egon ginen Berritzarrakako kontzertuen hor bekean. Joan altzen ja? Bai, garo, kriston kontzertu onda baitu. Sali altzea, Berritzarrak zerra? Bai, bitu. Hemen joan ginen azpeitiar batzukin, da gero Ibro eta lagun batzuk, eta bukatu genduen hemen, goizeko 5 arte hemen. Banderia jaten... Ez dut galdetuko zertan, eta zer egiten ez dut galdetuko. Da, adinotxut, adibidez, egonda dago hemen, Simone Moro, Denis Urruko, eta adibidez, lagunek ez dago zenak, Dario Barrio, Álvaro Bulto, eta beti igual bazkaldu hemen, akorretanaz, eta bitu, Jesus Calleja bat, eta Nuria Pikas, Tamara Lunger, ebili zinen emetik. Nitzako hemen nire izena jartzea eta hemen nire gure kaldebra estremeko zera, hore bada. Venga, bota isu... Baina maitasunakin, zizupini batzutan kosta egiten data. Da jarxu data. Bueno, jauna, hemen azten da gure nire lehen espedizioa, violetekin eta zerakin. Venga, marcha. Venga, guazen. Bueno, venga, gura ma. Cuidado, con lo que hacéis, Sí. Con lo que hacemos en la montaña o de camino. Pero por lo menos venís bien, Sí, lo mismo sí. que vais vos, Eso seguro, volvéis eso otra vez, seguro, Yo a Ale siempre le digo, que vaya pero que vuelva. Hombre, eso es lo más importante. Lo más importante en la vida, Hombre, chico, no, hombre. Muy bien. Ya me alegro de conocerle. Igualmente, Venga, igualmente. vamos. Vale, hasta luego, Gustatzen ez argi jarri zizuten? Joder. Venga, vamos a matar. Diskoteka bat, taka. Joder. Txikonda gazta baba, Tu, aldo totora argazki bat? Bai, karo. Jabo, da kristona, atako argazki bat. Hace pari. Hace al revés pari. Hace pari ez, hace al revés pari. Gordea zibilak atzen magitu. Jode, baiet. Aizu, mendikontutan hasi aurretik. Zu errekirolatan nolatan hasi zinen? 2006an edo holangon bat izango zen. Bai, eta urterdi edo pasako nuen abolan entrenetan ezagizte, eta gero plastara holan urtetan, ingendu zen ezizio dezente eta. Da hor, pasake, nahiko hasi itxi, karo, azkenean mendietan neurea, ez? Fuertena, horren askotan batoko izan ja, txapelketa batera joan eta entrenau gabe, ze, karo, justo menditek. Bizkaiko txapelketetara, beti, daroa. Lehenbizin mailakoa? Lehenengoko mailan, bai. Lehenengoko mailan, 5-6 bat urte. Oin apurtxu bete mendie uste dutenean eta bai gurut apurtxu bete serioagoan sartu. Primizia bat emango zut, primizia bat. Ni hasi naiz eskolan. No fasti, bai. Ni aurten hasi naiz eskolan. Bai, azetako, aposton bat ez egiteko? Ez, hor nabil telebizioa eskola komentatzen, eta lagun batek eta saltzean probatzeko, probatu, eta bakiu zerran okerrena. Bai. Gustatu nintzaidala. Oso polito da. Gustatu nintzaidala. Noga, sabiz? Orion katxinakin. Katxinakin, eta aurten... Oso polita da. Azten entrenamenko bat edo bi, eta hasieran kostatzen eta lehenbiziko aldiz, hona hasi naiz, gozatzen hasi naiz. Bai, guztua, nahi. Polite, urtemako zara, ez? Horiko festatan edo zer, Aurrerago igual bai. Aurrerago igual bai. Aurten txandalibrean, anbarru, Txandalibre bat igual antolatu. Bai, joder. Egingo ez deuna da eta elkarri hitzango dio, apustu, Bestela normal izan da. Apustu bat ingo jauten. Bitu nik, izena bukatu naman pasaren urteko apostuagaz, meka, netze. Alex Txikon lurrera, heldu egin diote eta barkamena eskatu zalei eta bertan bera utzi du proba Alex Txikonek. Plaza zuti jarrita, nahiko lan badu Alex Txikonek. Hor, arraio gertatu zen. Nire akatza, klaru dekot izan zala, nabala edan, ez dakizu, igual apurbet urdurita, sukarra apurbet puntutxo bat okiko naban, egun horretan be. Eta gero igual hartu gendura olako gelen bat kafeinazkoa kriston eta horrek gero iten dotzule deshidratau. Nire bi akatzak uste horiek izan zirela. Ondo prestatu da juntzenean? Bai, kriston ondo, jode, ingero zen entrenamendu, me cago, kriston ondo bai benetan, oso ondo. Igual bat esan zen, jode, zue prestatu bari, hostias, nik azkenengo entrenamendu bat ingendun hemen etxean lan bardinean, eta bukatu gendun ordu gitxie, ordu bat eta 7 minutuan. Sartzen duten, ez dagoan, harriarekin, Arriagaz 25 jasualdi izan ziren, gero 7 kilometro terdik horrikan bai, eta nik 10 berak 12. Noiz hasi zinak gaizki sentitzen, oso gaizki sentitzen. Korrikan? Bitu, eski kristona da, Ibon. Ni neuen nazak horretan, deko daz,
lau momentu, akordatzen azena. Etzea gotzen? Ez, Naz akordetan. Eta Kristona da. horregatik zenbiltzen? Bez. Kristona horregatik ni neu, egin nintzen konsiente, bestela ni neu mendien eta beti erakutsi dut. Nik bizili baldin manago horregatik da. Hau beti ekedezulako. Ostra, beti, eta hoi mendien eta Martxan da ondo eta. Ostra, kauen la letxa, apur bat igualdeko tamorru hori ez. Ostra, izin behar zana festa bat, gero bukatu zala, bitu zelan hori gaizki. Pena hori. Bueno, gaizki itxura, Bai, hori da, bai, bueno. Gero Mikel ere bai, Mikel bukatu ezinik. Bai. Buelta erdia falta zaio Mikel Arrañagari. Buelta erdia eskaz eta begira nola dagoen. Zer ikasi zu, hartatik? Ba... Gehiago plazara esmoten? Ez, ezta? Horrendik, plazarako, horrendik? Etxekon gaitik eta neskagatik eta bakit jente askori, kriston janeko bildur pasatzen da horie, orduen, baina ni gaitik... Bai, Nik ez girean kirolarien, eta zu bakizu niri askorak ze moten dozten, ez dakit, mendie bezala, eske, entrenamiento horraz eta mototzen bat, gustau iten jata, gustau benetan. Mendiaz gain, lanik egin alduzu? Bai, eraikuntzan 13 urte, deko askoti zauten. Bai, Eta graziten dozte, porque... Igeltzeroa zera, berda? Bai, askotan jendea, pero zuk larite duzu, maka, baina, nik zartu da sortutan. Zer guztu igeltzeroa zinean? Una edo? Bueno... Pareta zuzen itatzen da. Abitu, zer da? Basurde bat. Basurdia! Bai, bitu, bai, basurde da, ez? Bai, basurde izan da. Zer moduz jonten zuen, aurtengoa berezte? Ondo. Pumorin egin duen igoera nik uste dut txukuna. Eta, bueno, lehenengoko errepikapena. Azkenengoko, eta mar bat urtetan edo inor tontorra igo barik, ez? Eta, ostra. Norek binegotzara alirekin? Aligez eta gero tenbatan hori beste bi lagun epalekoak eta oso gustura egin genuen igoera horite, baina, ostra, bildurre pasatu naban, Bai, Bai. Bi aldiz saiatu da Alex Txikon Everestera neguan eta oxigenori gabe igotzen. Iaz lehena eta aurten bigarrena. Azken bi negu hauetan ordea, haize bortitze gogor astindu dute munduaren zapaia. Eta Alexek, buelta erdia eta etxerako bidea hartu behar izan du. Mendi ederra da. Azkenean, mendire eskoaz, bai, hauin behot eta ez dakiz zer, da marketing aldetik ez dakiz zer, nire neuk... Disfrutatzera ere, bai, eta gozatzera tanto pasatzen. Bai, baina, zeu zer sentidu behar dut, ez dakizu? Neska bat, guztetan jatzunean eta... Barruko gauza deskribezin pasio puntu hori. Hori da, orduen hau hemen eta torten jatzu ez dakiz artikulu eta dago... Holako zeu zer, ez? Ze mendire joatea lanen eta horrela joan nahaz, alfilokin, eta ze gustora egun ginen edurnen pasabenen erronka bebai, ez? Edurnen 14 oso garei politak izan direz. 12.000 dituzu alez? Zein ez dituzu igo? Bueno, berez, 14 bukatuteko 3 faltetan jataz, 3 altuenak. Berez, Kabi eta Katzejunga. Zizapagama errepikatuta dekot 2 aldiz. Vale. Nanga par baten, duela 2 urte, tontorra egintzen dutenean, uste dut hor joan zinetela jende armatu egin, ez da? Han bertako, talibanek edo ez dakit nork, 13 edo 14 edo 15 mendizale hiltzitulako. Bai, 2013an izan zen hori, 11 eskalatza hil ziren, da gero... Eta zigo zineten, txarraskak hartuta? Fusileak hartuta? Kalashnikovekin. Bai, segure bai? Bai, geupe bai. Uste, ez da sensazioa ona, eukitea hor bi polizi, batzutan ziren militarrak ere, ez? Zure hoteleko atean, ez? Gau osoan, ez? Han ezarrita, ez? Mendian ere bai gero? Eta mendian ere. Kalean ezagutu dut Alex, eta geldirik egoten ez dakien horietakoa da. Baina hemen eta orain beste bat dirudi. Zentzudunagoa eta lasaiagoa. Urrengo 2 egunetan, ongi zainduta egongo naizela suma dezake. Bihar ze plan dekau? Bihar, eskalatzera, ez? Urtengo gara, baina goizean, bestelan, ondino emetik kotxez deku... Bihar, eskalatzea, hemen nunbait zauzen zutokinik? Hemen gertu deku gutoketxo bat. Malgutasunataz, eh? Oso ondo. Ono? Bai, malgutasuna, ona. Indarra gutxillo, karga gehiago. Indarra gutxillo, beso hoiekaz? Da fatxada. Bueno, malgutas... Indarra bakizu nun behar den? Nik uste? Men. Bai. Zuk imperionatzen duzu, ikara moten duzu, gorputz horrekin. Zeme kilo dekuzuz? Bota. Altura zen bat? 83.
8 kilo? Bai, jauna. Bai? Jode. Benetan? Bai? Bai, Laro eta behatzi. Jarri, zuk agar. Niko, enaz pixitu montatu nahi, baina... Zuk engainatu noso. Laro eta pare bat kilo. Iruruta eukitatu da. Emeretzi, Bai. Iruruta emeretzi, bai, zabala naz, bai. Espedizioetatik zetortu zara. Gutxixiokin? Ikez 11 kilo gititxu hau. Galtzen dut bezua eta ez dekotela hori mesorik eta. Volumena galtza. Espedizioetan gauzenean, gorputzek ez dago asimilatzen proteina. Angoran? Angoran. Eta zer ez? Orduen proteina galera horren ondorioz, giharrak eta... Hor beste kontu bat, beti entzun dena da, aklimatazioan kontua. Bai. Batzuk ondo aklimatatzen omen dira. Zurik usteko jatzun, Bai. bai, zara mutil handi eta dekusuz boleto guztiek... Gaixi aklimatatzen? Bai, adibidez emakumeak eta asko beto moldatuten direz. Gaixi aklimatatzen dena zer sumatzen dago? Buruko minak eta horako gauzak? Bai, buruko minak eta... Izosketak nun euk izan ditu? Ezaketan apur bat, eta gero igual atzamaran baten eta horrela, baina bueno, ondo nago ja. Behin bakarrik, lez? Hiru lau aldiz edo. Bai. Baten nahiko holan larria eskerreko atzamar potoloa iaia galdunun, baina ondo dekot. Bakarreteko tortak, labanka bat holan labanagaz moztuko egungo bazan bezala. Bai, besteran ondo. Benetan, ez zara konturatuten, Hotza sentiduten dozu eta... Saku barrunen, 6.500 metrotan hotza pasako. Bitu, Ali, sokalagunetariko bat aurten eberesten, 2011 urtean, Pakistanen ginela, izostu zen denda barruan, loiteko saku barruan. Karo, zauen urik edan, gau horretan, baina, baina, bitu zer dan, Denda barruan, loiteko saku barruan, eta... Behin da berriz hori aipatzen duzu, hidratazioa eta hidratazioa. Eski, garrantzitsuena hori da. Martxeko dugu? Guazen ba. Hemen dana joan direta. Beka, gaur lo o ezberdinetan. Bihar alkarren ondo, baina no. Bai. Gaur bakoitza, pero ondo. Hori be, imagindu lo batera. Normalean beti iten dugu lo... Hoteletan eta, beti bineka. Beti batera, ez da? Bai. Paretau da. Hemen bakizu, holan, Pirinoetatik bueltan, edo horrela, igual, mendiko eskia edo menditik atozela, igual ordutxu bete dukin da, noso gelditu naz hemen, eta lau bost bat pila egiteko, ez? Nik lehen, nintzen pare bat. Ibiritet eskauz, eskalatzen? Bai. Txindokiko hertza. Txindokiko hertza eta... Eta gero txindokin hor bi hiru luze dauzkan beste bide batera, bai. Bueno, azdegia, Itxasoko. Azdegia batekin egin. Beira, itxasoko korrepiloak balio, Azdegia otako balio, bai, balio dau. Azdegia egin de puta madre. Kriston, ondo? Jode, txiko, no ze uste, ondo dago, Bai. Vale. A ver, ikusi oso lakorik inoz, Ibon? Zara da hori? Ez, antijuk. Bitu, bro. Oda, gora behituteko, ez egitea erremurua gazbeti gorantza. Oi, patxiko. Aito, honek, karo, anguluakin ematen du. Bai, gora. Ez dela meti horrela, tak. A ber, jantzi. Bai. Baina, lehenengoko metroak, ondo dauz, lehenengoko metroak, tak, beti referentzie emetik. Ufa! Ai. Anoa, aito. Urduri zauz? Urguri? Batez. Ez. Osu pixkat kabroi arpegi hau gazu. Ez dutxute ingo zeu. Nire bizitza asko estimatzen denik, Asko eta asko, bai. Orain, kontuz, astiro, eta ez joan urduri, hankak ondo jarriz. Urduri? No. Zai. Hoi da. Astiro, bale? Joan topetan... Hau da... komprometitu naz, Bueno, azkenean, hemen hortzek erosten bazara eta lurrik utu zeinke eta horkatiak hautzi. Hotza dago, pareta, Bai. Orain, erori zeinke ja gustora, ez tozule lurrik ututen. Astiro. Hankakaz. Hotza dago, Hombre, bitu Ibon. Aufa! Entzun, egon erosor. A ber, bitu, egin hau, Ibon. Eskuek honak harri apurtxo berotuteko, nik hori egiten dut. Tak, lepoan parau, hemen. Zeixa, paretarekin hitz egiten? Zerratik ez diazu behiratzen? Bai, egiten dut.
Zona celebria. Antijoetatik? Egizu zer okerrena. Zer? Hanketa gopiaz potolua daukat. Zorizo embutitu barrola izatea. Hola, venga. Venga, astiro. Ondo zoaz, Hori da, ondo. Hola, ezta? Ondo. Oain bai? Venga, vamos. Dia. Venga, Hankapuntekaz, Hankapuntegaz. Topa, beti dau, entzun, beti dau zeldulekueko lan. Venga, Beti dauz. Bai. Hemen nun dauz. Venga, eskumataratza. Oh! Ese dinamikoa, hijo de Rebon. Chicón, cabrón! Ondo, Ibon. Bai, ondo. Uf! Au. Kejaka, David, kejaka. Itxurotxo. Bihatzak izoztuta benetan, Ostia, sensibilidad egatu naiz, Zer dakori? Hortuz, Bai. Ondo. Ale, zer nahi zailatzen gora, Baina entzun hartu patxadaz. Zabiz kategorian benetan, Mira, hanka. Tardar baten, ikusten? Zer baten, elektrizidadia sartu dira. Motorra, Kontuz! Bueno, Ondo, bera! Bai, ba. Pasen. Da ez heldu soka. Ez heldu! Zorrela, eskuek solte. Horrela. Alex! Ona, Jode! Begira ne arpegia, begira. Epa! Ibon ikusi hotzet, atxota, igual, beldurtu, keskatutu da burbet, baina gaur ikusita eta gero hau oso ondo ibiliko da, Azkenean, da igual aldez aurreko momentu hori, baina hementxe transmititu duzte kristo lasaitasuna. Bai, enaban petzetan, Ibon nolakoa izango zanik, Txaikon! Mundial, Oso. Heldu da Monte Perdidora igotzeko ordua. Nerin ingururagoaz Alex eta bio, handik hasiko baitugu igoera. Han gainera, txikonen konfidantzazko jendea eta goimendiko gidariak zain ditugu. Beraiek osatuko dute espedizioa gurekin batera. Seguraldi ekarri da, bale? Seguraldi ekarri da. Eta? Opa! Zegoetzen duzue? Bai. Nik nago gogotzu, ze lantalde oso politegoaz, Aitxol ere bizpairu aldiz ere koinzidu dut beragaz, gero Txober, Ignacio... Aitzol, baldintzak nola dago mendiaz? Elurrakin karratuta dago, oso karratuta, oso negu elurtxo egiten ari da aurten. Arriskua badago, abalantxena, irukoa, gestionatu daiteken arriskua da, baina bertan egon arte ezin da esan. Elur jauzien arriskua batetik zenbatera joaten da? 5 arte. 5 gehiena da. 5 gehiena. Orduan, erdi mailakoa? 3tik aurrera beti kontu. Eskupidera zati azkenengo malda, hori oso arriskutsua da, barranko badauka aldamenean eta hor lotuta joan barko dugu, eta kontuz. 5 baldin bagara eta 2 gidari, iruko korrada bat eta beste korrada bikoa, segurtasuna bermatzeko, noski. Ez metelur dago, goien, gori zer eta, zer dagoz? Ez dakit, bene 300 metro dago dira. Bai? 300 metro? Di edo. Ostia. Hemendik gorizera, zenbat orduko bidea daukagu? Ikusi behar, zela gabi zen, ez? Ez, bueno, ez dakit elur aldetik eta... Arabera, baina 4 ordu izango ditugu. 4 ordu, gu aliatzeko gaua izango da, beraz. Segurazki, bai. Etapa bitan banatu dugu, gaur Nerindik abiatu eta Kustodiako mendilerrotik barrena, Gorizeko aterperaino igotzen saiatuko gara. Biharko asmoa gailurrerantz abiatzea da. Guztira 23 kilometro eta desnibel ikaragarria. Berez erraza ezten ibilbideari, neguan egiteak dakarren zailtasuna erantsita. Bidea garbi dagoz,
Bidea garbi zuri. Aito. Gero, hor ikusten denik, hor lainoa baino ez da ikusten. Bizibilidade aldetik nola biliko gara? Nulo. Bat ere ez. Bierko hobeto, ez? Biharko haizea non dago eta argituko dute. Hori zerra, hobea edo txarragoa? Alde hona eta txarra ditu. Argituko du bizibilidadea, baina haizeak oztuko gaitu. Eta gaur elurreitea bihar eskupideran debiltzeko hobea da, ezta? Edo ez? Edo ez. Edo ez. Neguan arriskutsua izaten da, eta joan beharko du Sierra de Custodiatik barrena. Gainetik joan beharko dugu, ladeatzen egiten daudan, baina orain oso arriskutsua da. Haizeak elurra astintzen du eta azpiko elur gogorratu batu dezakegu, eta segureski eroriko ditugu kranpoiak. Zer gatoz, estrenatzen arropa dana edo... Bai, gutxi gora bera. Gutxi gora bera. Botape bai? Botape bai. Danak, antzotzulioz beste danak. ¿Que estás estrenando, dice? Sí. Pues él igual. Él igual. Se va todo nuevo. Su casa parecía el Decathlon, Joder. Sí. Bueno, marcha ordan. Ba horrela. Kaldera bat, Eitzol. Oan, nola joan behar, raketekin? Hasieran raketekin joango gara, elurra biguneango delako. Neguko ibilaldia, neku gordineko ibilaldia. Aurten baldintza gogorran izaten ari dira, beraz, aspaldiko negu bezala aukiko dugu ibilbidea, bai. Bueno, aurrera ordan? Ekipo, zora, atarako du argazki bat? Venga, argazki txua. Venga, atorri alde zona. Agori. Por encima de 2000 metros, nibla 2 o 3 horas pegada. Ez du sekula olakori ikusi, Bazterrak zuri. Traka jarraituta ere ez dago kondiziorik. Amiltegiri bat baleo, jenduko ikusiko, bertara aliatu arte, ez? Eroriko ginake. Aitzol, Alexek aurkeztu gaituenean, izan du gaur elur jauzi arriskua 3koa dela. Bai. Batetik 5era, 4 eta 5eko arriskuarekin ja oso kontuz ibili, berda? Ezin da irten mendira. Ezin da irten mendira. Asko jota basoan ibili daiteke edo. Bueno, ea, elur jauzia gertatu ezkero, zer egin beharko genuke? Hasteko eta behin, elur jauzia arriskua dagoenean, leku arriskutsuetan banatu egin behar da taldea. Zeratek denak elkarrekin bagoaz, denoi harrapatuko gaitu. Arba eramango dugu. Zer da arba? Arba da emisor-rezeptor radiofrekuentzia. Eta soinu baten bidez, aurkitu ditu duzu biktima, elurraren azpian. Badara matzagu, ezta? Bai. Bale, elur jauzia gertatu ezkero, zer egin behar du, handagonak. Harrapatzen bat zaitu, saiatu hartzara flotatzen. Igeri egin. Igeri egin? Bai, besoekin. Mugitu, ezta? Aurrera... Ahalik eta goren geratu arte. Eta behin, kontuatzen zenean geratu dela abalantxa, egin behar da, lekua egin arnasa hartu ahal izateko, zatik. Elurrak joera dauka konpaktatzea. Eta hori gertatu horretik lekua egin. Aire poltsantzeko bat, ezta? Hori da, eta gero... Hortarako, zenbat denbora? Segitu ane? Segunduak. Segundutan? Bai. Konforme. Aitzol, etzeka ez ikusirik, gendin ibili, normal, elurretan, neke aldetik, Aldea da, Aldea eta gero asko zer eman zu. Raketa jartzea izango dugu. Bai? Bai. Ja huella egiten nahi geha eta egokina jartzea. Gutxiago nekatuko geha. Bale, venga. Goi mendietako gidaria da Aitzol Doiartzabal, esperientzia handikoa. Pirinioak, Alpeak eta Andeak oso ongi ezagutzen ditu, eta perdido 30 bat aldiz igo du. Hau nola da, Aitzol? Hori, bueltan txokatietik eta bestalden karraka bezala sartu eta... Gero kranpoiak, beharko ditugu. Posible da. Bai, ezta? Zatiriren batean gogorra baldin badago. Jendeak egiten du akatsa handia uste du raketekin, kranpoiekin bezala dela. Eta... Zerikusirik ez. Zerikusik ez. Hau da elur bigunerako eta kranpoia da elur gogorrerako. Elur gogorrerako edo izotzetarako, ez da? Hori da. Eza, mendiko eskia egin duzu? Bai. Bai, bueno, da azkenean, baina aritzata, raketea. Eman diten pajara bakarra nire biztzen? No. Eskiatzen? Niri izen plazan, azpaitin. Zeuri? Barre, gauela. Joder, que muera garatu behar dugu. Ondo. Bestela. Erraketak jantzi eta bidean gara. Neguz kanpoko baldintzetan 5 ordu beharko genituzke Gorizera iristeko. Baina sasoi honetan, elur pila dago bidean eta pauso harinan ibiltzea ez da bat ere erraza. Txikoski,
Zemoz, nahi? Zemoz, no? Ai, tio. Talde polita? Bai. Jende asko dakit zer galdetzen ditenei. Bai. Zeatik juten dira Alex dauek, hola, 7.000 metrotan, hola, oso mantxo. Normalean ritmo hau, zer ematen dugu, astiro. Ordu betean zema metro. Ordu betean, 140 metro, 140-160. Baina, bueno, aldogu egin gehiago ere, baina neguen ez daku komeni lar sakatzerik, goaz beti kontrolatzen. Mantxo, eta gordetzen beti. metro, Bai. Eguneko 60 moten dugu. Fizikoki, asko jota. Neko 60. Zemoz funda berestekoa? Ondo. Hombre, otsailean, bueno, gauzak oso ondo urtarrian, eta gero otsailean, dana, iraulitu zan. Azken baten, mendia horrela da. Ez dakizu azkenan ezer, eta pena apur bat agaz, bai. Bueno, oso pozik. Zantzen nian ez zela bueltatuko berriro, egia da? Ez dut uste. Ez? Ez. Zeba? Igual, 2 urte ja, ez, da beste 3. bat. Ez da, gero aparte. Izango bazan, proiektue atarako gendule beste bakar batzun artean, baina bakarrik atateko. Balibizu 1 kilometroan borobilean. Bai. Zaudetela ia 50, ez dakit zenbat 8.000 baino gehiago egin da. Bai, Desente gehiago, Kao, jetazko gauzen. Benito Kamalauak. Bai. Alberto Kamalauak. Bai. Edurne Kamalauak. Bai. Juan Vallejo ikustet 9 Bai, 10 Zuk 11 Bai. Osea que, ja 70 gora. Edurne, bai. Dela, Bai. Hola. Sí. ¿Qué ¿Qué tal? ¿A dónde marcháis? A Gori. Allá arriba, por encima de 2.000 metros, ha habido niebla 2 o 3 horas pegada, permanente, ¿Habéis llegado a Custodia? Hemos ido a Mondicieto, al pico Mondicieto. ¿Cuánto tenemos a Gori? ¿Unas 4 horas, no sé? Sí, porque tenéis que ir por la cresta de Custodia y bajar, y eso os va a quitar mucho tiempo. Sí. Y con cuidado, porque siguen dando más nieves. Sí. Y mañana dan un viento tremendo, hay alerta naranja. Alerta naranja por viento, Sí. Se punta por aquí incluso más de 100, Por el parque, más de 100. Pero bueno. Venga. Bueno, veremos. Venga. Hasta luego. Astelenerako lehen aipatu bezala aire masa hotza datorkigu gainera eta horrexegatik badirudi negu osoko egunik txarrenak aukeratu ditugula perdidore igotzeko. Neguko eguraldirik gordinen aurrikusten da urrengo 2 egunetarako. Horixe bere aurreratu zidan duela egun batzuk Onintze Salazarrek, ETB-ko eguraldiko lankidea. Indarrez ibiliko da, besterik ez, asteburu ona pasa. Onintze? Egon, zer? Zelan? Ondo? No. Zer zabiltza mendi ba? Zer nabilen hemen pixkat ikaratut ere banator. Hemendatik ez da inbesterako? Monte Perdido geratzen hemen. Hortik kanpo. Monte Perdidora noa, Bai. aste artean Alex Txikonekin. Orain, neguan? Bai, eta jakinez... Zergaitik? Zergatik hori oso kaldera hona da. Hori mendizale egiten zaien kaldera. Zergatik egotzen dituzu mendiak. Eta jakin nahi dut, seguratik Aire hotza dator. Elurra ere egitea espero da. Elurra eta hotza biak batera? Bai, eta izea. Baldintzei kaskarrenak, ez da? Egia da ez dela izango lan jarraian elurra tarteka botako duela, baina ematen du, behintzat ez dela giroa izango Astelenean txarrago edo aste artean? Astelenean elur gehiago, aste artean elur gutxiago, baina hotz handiagoa. Eguraldi hobea, aste artean, baliteke. Haizea? Baina haizea baretu egingo da aste artean. Bai? Eta horre garamatza sentsazio termikoaren inguruan hitz egitera. Oso garrantzitsua mendira goazenean. Onintze, ze mapa dago? Hemen ikusten duguna da kolore urdin hauetan eta gehiago more hauetan hor aire hotza dago. Bai. Hau da, hor iparreki aldetik sartzen dian masa, Siberiako hotzoiek, horrelako haize bat dator? Hau da, parterik hotzena ez da gurera iritsiko, baina aire masa hori jeitsiko da latitudez desente eta, ipar parte harrapatu gaitu bete-betean. Hor gutxi gora bera ongo ginateke 5-6 gradu zeropetik 1500 metrora. Hemen. Jakin nahi duzu, Anton Torrean, ze temperatura espero dan? Ikusi gabe, 2000 metro gora 10 azpitik, baina temperatura baxuagoak. 17? Bueno, jarri naiz kasurik okerrenean, baina 15, 16, 17, 0 azpitik. Tontorrean. Gauza bada, 17 gradu zeropetik izatea. Eta beste gauza bada, gainera haizea ibiltzea. Kalkuloak eginez,
Horre gara matza sentsazio termikora. Sentsazio termikoa, 30 gradu zero azpitik. Gertatzen dana da, 30 gradu zero jantzita azpitik, joango zarela. Ondo ez jantzita. da pertsona izosten. Begira. Zenbat demoran izosten da norbait. Begira, baizaren indarra, esan dugu 40 kilometroko abiadura, hemen temperatura, 15, 15 eta 20 bitarte. Tarte honetan ibiliko gineateke -30, bai? Horrek izan nahi du, 10 minutun? 10 minutun, zure gorputzeko atalen bat izoztu daitekela, 10 minutu pasa ondoren, ez badago babestuta. Naiz eta mugimenduan egon. Babestuta ez badago bai. Asteartean gertatuko dana da, temperatura hotzagoa izango dala, 2 gradu edo hotzagoa, baina haize gutxiago ibiliko dala. Eta nik lehen egin ditut kalkulak eta gutxi gora bera bardintxu. Eskerrak zuri momentuz. Oan pixko bat hauzunarrean joango naiz. Bai, eta ja. Hau nixeritzera. Vale? Oso ondo. Ederki, eskerrak asko. Basorte handia. Venga, gero arte. Agur. Aitzol, ez dilek, zera, iragarpen honik eman? Ez, itxuran ez. Okarrera da. Bai, lainoak eskatze hau? Bai, lainoa eta elurra, dena zuria, desorientatzeko erraza da. Bueno, desorientatuko egina, zeri jarrituko diozuzu? Nik iparrotza eta GPS-a baditut, eta hortaz aparte, kustodiako mendi lerrot gainetik goaz, eta ertz oso fina da, eta horri jarraitzuz, eta norabidea markatuko dugu. Bueno, entzun duzue, oraintxe hemen parkeko zaindariarekin topo egin dugu, eta esan dugu, hor, zerra hortatik aurrera, agia ez dela batere ikusten, laino itxia dagoela, eta kontu zibiltzeko. Baina, zur jokatzeko jendea gara, biharko haizea, haize handiak, 80 kilometro orduko abiadura. Bueno, zerbait ingo dugu. Aurrera. ¿Qué tal vamos, Ignacio? Bien, disfrutando, ¿no? Sí, ¿no? Sí. Tú has estado en el Everest también, ¿no? Hemos estado ahí. Con el figura. Con el figura. ¿Y? Bien, buena experiencia, ¿eh? Sí. La vida 5300 no es fácil durante 2 meses y medio. Te vas consumiendo, ¿eh? 2 meses y medio. 2 meses y medio ahí. Claro, 20, 25. El campamento va a ser en 50. Bajo cero cada noche. Wow. Estuvimos casi 20 días en febrero encerrados en la tienda. Sí. Casi 20 días encerrados en la tienda. Sí, Madre mía. Mal tiempo. Como un manicomio casi, ¿no? Pues sí, al final tienes que saber llevar. Alexen azken espedizioan parte hartu du Inazio Zuloagak. Kanpamendu nagusiko arduraduna izateaz gain, logistika eta marketing guztiak kudeatu ditu Everesterako. Oye, a ver si te vienes un día. Joder, ya iría bien a Eso te gusto. gustaría, ¿eh? Mira, yo no sé vosotros cómo partís hacia el Himalaya, pero yo vengo aquí como si fuera al K2, igual, ¿eh? Pues eso, si al final... Mira, me he pasado la semana pasada, o sea, con mucho miedo, en serio, ¿eh? Hombre, y claro, me sí. dije antes de ayer, mira, con miedo no se puede andar por la vida. No, O porque al confías final o no confías. No disfrutas. Y yo me voy a disfrutar, y punto. Apurka ari naiz lasaitzen. Momentuz egoerak ez du okerrera egin, eta aurrera jarraitzeko ez dirudi aparteko arazorik datorrenik. Bueno, bagoaz, etor. Bai. Gales. Bai. Nola ikusten dituzu aurrekoiek? Bizkorregi ikusiko duzu erreko direz. Guribon, berotu da eta nire ustez... Ze garantzitsua da mendia mantxo ditza, eh? Jo, baietz. Ea ba, hemen txegoaz, Gorizabidean, eta eguraldia oso aldakorra. Oraintxe ateri, oraintxe lurratena den uste baino hobea dago. Kontua da, bertako zaindariek esan diguten moduan, oso gutxi ikusiko dugula eta elkarren ondoan joan behar da. Oso ondo goaz, nik gustora nigoa, oso gustora gozatzen. Zemuz, ez? Zelan? Ne oso ondo. Jo, zoaz titaniko. Oraintxe esan dut, gozatzen, baina kriston pila gozatzen. Bai, bitu, jo, Lasai, lasai, Bai. Bale, zetan geratzen dut, no? Ondo.
Eixi apurtxu urte zira, ez? Bueno, normala, ez? Bueno, avanti. Venga, aurrera. Basoia gazbe, ondo? Oso ondo. Bai. Puta, bai. Zaitzol, Bai, ze hemen geldialdi edo? bai, pixka baloratzeko situazioa. Baloratzen, baina aurrera jarraitu bultardi eman, o? Bai. Bai, ez da? Bai, eske, ze panorama, ez? Hemen ja pistotik atatzea. Bai, baina hemen ez da ikusten, 10 metrora ez da ikusten hemen. Ez, eta beste hauen guia estalita da. Bale, eta orduan hori zein behar. Pixka ditxena altxetzen duen, eta erabaki bat hartu. Hori izan dugu, guardak izan dugu, Bai, Bueno, basaien gogora, ea pixka argitzen du. Pixka ditxongo dau, agar. Gaua gainera etortzen bazaigu, horrek panorama aldatzen du, ez da? Okarrera, bai. Hori arratsaldeko Lauak. laurak, beste 3 orduko zera daukagu, ez da? Hori da, argi eta asuna. Bale. Zalez, Ondo? zetan kera? Jode, bueno, itxite da hau, baina... Ni pentsetan hemen asko txarra egongo zela, Bai, Okarra ba? Bai, parte da ikusita eta bakizu gero behin hemen eta... Zulen oso esan diazu, azkarra egon zela? Bai, intzeko bai. Jode, claro, Julen, Aitzol, seguro zabiz, baina danak hemen... Bale. Claro, mantaldean be bai, kamaran atzekaldean dago zenak ere, kamara hartu eta... Bai. Jarrituko dugu pixka gehiago, hendik margena badaukagu, atzera egiteko. Bale, ez da? Bai. Hori beste garrantzitsua, beti margena gutza, beste Atzera alderako. posible izatea, hori da. Ba, avanti? Venga, tipitapa. Horrega. Urratxa zema denboran, desagertuko da. Erritmon eta elurra egiten badu, ordu erdian. 25 zentimetro. Hau bota du erain. Katza, ez da? Ez dago kondiziorik, bisibilidaderik ez dago. Gauzein amilegiengo balitzu da. Baina ez dago, ez da? Hor, bukaeran dago bat. Zer Julen? Hombre, gatza. Gatza, ez da? Nire ustetan bai. Zaila da. Dago elur asko dago berria, Hau bota du erain. Hau da freskoa da, ez da? Eguerdian bota du hau. Hau dira 25 zentimetro. Ondena den, eragozpena ondina dela, ez dela ondo ikusten. Ez da ikusten, eta relieve ez da ikusten, eta... Ez dakigu zer egiten du. Hori da. Ignacio, ¿cómo lo ves tú? Son las 4:30 casi. Sobre todo por la hora, ¿no? Sí, es que la hora no permite error. Nos hemos confiado un poco igual con la hora. Bueno, quizás no sabías que te vas a encontrar así cerrado y fíjate cómo te orientas, aunque vayas siguiendo el track del GPS y te quedas sin GPS y que no, entonces estás dependiendo de un dispositivo electrónico que a veces... Que puede fallar, ¿no? Que puede fallar, etc. Decía Julen que uno de los principales problemas es que no se ve el relieve. No tienes ni puntos de referencia, no tienes nada. Es el problema así, en este tipo de situaciones, cuando todo es blanco, puede haber una pendiente de 60 grados hacia abajo o al lado y no te enteras. No te enteras que estás en... Que estás ahí, que estás al lado. Que estás ahí. Zu nahi ikusten duzu asuntoa? Bueno, jarraitzen dugu, ez dago aize honan askotik honan ez dago. Eta talde ondo goaz. Ondu xamarra biz, baina bueno. Bueno, bai. Pixka segi orduan? Bai. Bueno, batemore galdu gara orduan, Venga, guazen, hori da. Venga. Honek ez du itxura honik. Zuri ikusten da dena, eta ia itxu-itxuan goaz. Elur berri asko pilatu da denbora gutxian, eta ez dugu inongo erreferentziarik. Dena den, jarraitzea erabaki dute gidariek. Ia ba, hemen txegoaz Goriza bidean, momentuz badakigu non gabiltzan eta abar, ezta? Bai. Bale. Bai, alde hortatik ez dago arazorik. Bai. Kontua da zertxo bait berandu atea gerala. Baina, bueno, indarrez ondo goaz, jende honarekin. Eta bultardi hartu erroa, lasai ederrean hartuko dugu. Bizitza gehiago balio du eta. Bultardi, hombre. Ez du sekula olakorik ikusi, Zuri! Alde guztietara. Bazterrak zuri! Beira. Harrigarria dekauen. Hau gauza, hau. Hau harrigarria, kristona. Ahorretxe bat ikusten de. Bai. Zer da hori? Borda bat, mendiko babesteko. Ekaitza eta harrapatzen bazaitu. Oraingo lur honekin, urratxa zema denboran, desagertuko da. Erritmon eta elurra egiten badu, ordu erdian. Aitu, ordu erdi batean, elur honekin, hau desagertuko da moltzen. Beno, hementxe goaz, hementxe noa itzolen atzetik, itxu-itxuan. Eta lur dezente, Neu ondo, taldeki diren bat dagoeneko, soinu teknikeri eta bar, pixka bat nekauta dut.
Eitxol, Oitxe, gogoaztik, bai, ikoain kokatzen jakin gaukek, puta idea, ezta? eskerrak GPS-ari, bestela, arriskoan emo gineateke. Bai, ezta? Bai. Zu badakizu non gaude noan? Bai, gutxi gora bera. Bueno, ni beldurtuta ez noa zuekin nijoalako, ez dela haunik ez da ezer ikusten, ezer da ezer. Bai, hau da, bide morea, gugea marra urdina. Baina pixka, atera eta ez gabiltza bidetik? Bai, baina hau bezarrez. Utxe, ez da? Bai. Utxe lurra. Zu badakizu non gabiltza. Bai. Bide honetik guaz. 30 metro atera eta guaz, baina ez da bidea, hau belatze bada. Bega, hau belatze bada, hemen ez da hau... Ez da biderik. Zeik, ez da? Ez. Erorik horik eta ez da, ez da? Somos goaz? Ondo? Ondo, no? Bega, eta Ignacio? Oso ondo. Bien, no? Bega. Tortxo? Nik ondo baina. Bai, ez da? Bega. Se te va a congelar la rata. Hemen problema da, ez dala ikusten. Ez seguraldia bera, ez da? Hori da, eske ez dakigu, hau da, gauzen amildegien gobalitze do. Baina ez dago, ez da? Hor, bukaeran dago bat. Bai? Urruti horrendi, baina badago, bai. Vale. Elurretan Eitxol, amildegi bat baleo, ez genduko ikusiko, bertara aliatu arte, ez da? Eroriko gineke. Eroringo bineke, Seguraski bai. Jode. Bai. Gertatu izate guztuko txikitxoetan eta erori, bi metroko zureratu bai. Ondo zatoz, Ion? Bale, Ion. Zer? Ondo zatozela, Bitu zelan animatu zaren, Ni oso ondo, ato. Baiet, Ni oso ondo. Gustora, Esan izun atzo ere, honezela aste osoa. Urduri, Urduri, ez, ikeratuta. Baina, urduri edo bildartuta benetan? Esan izun, bai, benetan. Bai? Ametsak egiten, eskupidera, hau, abestian. Bueno, nire habitatetik kanpo. Joder, baina entzu, fizikoki, sabes, oso ondo, joder. Fizikoki, lehuia bezala ni. Oso ondo, sabes. Bai, txistuka, noa ni. Bakarrik geratu ezkero hemen zer egingo zenukezu, joder. Kanpindendarik ez bazenu eta sakurik ez da janik ere ez. Eta jakinez bihar ze eguraldi egingo duen. Igual buelta hartu, Igual buelta hartu, ez da? Bai. Eta asmatuko zenuke? Bera iristen? Bai. Bai, urratxari jarraituz? Hemetik bai. Gero, apurtxo goragotik, ez. Hemen taldea geratu gara. Begira, talde osoa. Txober, latik eta labalati. Komuzu nahi? Tortxo ondo? Tortxo? Ondo? ¿Qué tal, Ignacio? Bien. Bona Itzol, panorama. Txarra. Panorama txarra. Bai, ez da... Ez da kristorik ere ikusten, ez da? Itxutxuan goaz, trakari esker, baina... Julen? Onda, Julen? Julen atzen dator taldea izten, bai. Bale. Bueno, zordu da? Ez dagoet hemen lauterdi paseak ez. Lauterdi paseak? Zordu da? Guztak. Guztak, ja. Pare bat orduko argia dauka. Pare bat ordutan ilundu da. Bueno, segun esanetara. Normalean gau aldera, haizeak utzi egiten du, ezta? Haizea? Utzi egiten du, jetxe egiten du, ezta? Bai, baina hori txertzen ez dago haize askorik. Horren problema ez dela ez zerri. Hoixe, elurra eta, bai. Haizea sartuko balitu behar da, garbituko luke, hau, ezta? Bai, baina gogortuko luke egoera, Claro, bentizkakin bizutza, altzako litzatu. Bai. Bale? Arratsaldeak aurrera egina ala lainoa gero eta itxiagoa da. Ezkara galdu, baina GPS-a gainean eraman arren, behin baino gehiagotan nahastu gara bidean. Gainera, iluna barra bertan da. Behar bada, baikorregiak izan gara gaur. Zeitzol? Banetxe, egoera ez da egokiena, mendian ibiltzeko. Zein bulta erdi egin dugu, ezta? Toki berean gaude, ezta? Eta hori jarraitzen. Eta horrek jarraituz, horrek zen, trak ez da holando? Ez, askotan, auskalo, ez da bagitik. Baina, traka jarraituta ere, ez dago kondiziorik, bisibilidaderik ez dago, barranko txiki bat egon ezkero edo arriskua dago, kresta bat pasa behar dugu orain, eta haize honekin eta taldean handia eta... Eta elurra gota gehiago, ezta? Eta elurra gota gehiago eta ez dut bate piablea ikusten. Ez? Zengo da, bultarria? Ni uste dut. Ja, dara magu... Denbora luze. Pentsatzen. Bueno, Eta? Pena bada? Bai, menetziok.
ezin da, hemen alperri de. Baina... Gainera guk ez dago zer izan, zu zeat hemen dakizunak, beraz. Bai. Ignacio, ¿conforme con la decisión? Sí, ¿no? Hombre, lo más sensato, ¿no? Sí, no, hombre. Es que está muy cerrado, fíjate. Muy cerrado, no se ve nada, ¿no? Y la huella que es la... Vale. Se acaba de tapar. Se acaba de tapar, es que está... Tiraban 5 centímetros, está viendo bastante más de 5 centímetros. ¿5? Mira lo que es. Sí. Llevamos 15, 20 Sí, 15, 20 llevamos. Vale. Orain jaisteko ez da horazoik, ez da? Ez. Oan ja pistara behin irteten garenean, ja seguro gara. Venga, bere orduan. Venga. Erabaki zuzen hartu dugu. Eguraldia kaskarrera zijoan, eta pena handiz bada ere, buelta erdia hartzea izan da honena, gure burua arriskuan jarri gabe. Orain, lehenbailen goazen erinek. Askotan ez da erraza izango, erabakia gortzea, alegia, bultardi emateko erabakia. Kosta egiten da. Kosta egiten da, bai, baina... Naiz eta garbi ikusi, ez da? Kosta egingo da, ez da? Jo, baina... Atzeti zenbat neke, zenbat ilusio, zenbat... Jo, niko hain 50 urte zigon... Eske... Beti, edozein zalantza... Gutxineko zalantzakin... Eskizeko inungo erreparorik. Beira, inungo erreparorik. Hori da itxasuan esaten dena. Bai, zalantzarik ez dago. Zalantza gertzen denean, zalantza erabakia da. Bai, hori da. Zalantza bera da erabakia. Gero ez dago damurik, Ez. Oin, bezakit, penatzen dut, porque... Nike bai. Eukio kriston gogoa... Nike bai. Gora hiegetako... Zu kriston gogoa nekin lo egiteko zenauka. Bai. Gaua kanpinena pasatzeko eta... Baina batez ere, gori zera heltzeko... Da, ikusi panoramea, esan errezegongo be, Begira, Bai. Hemen urratxa ordualdi baten estali da, Bai. Begira, 5 zentimetro manda zeuden. Gehiago. Ometzen hemen 20 piku daude. Bai, 25 zentimetro dagoz, gitxi gora bera. 25. Erantzun gizuna da, ez da gizu? Horlakoetan, Ibon, josu pentsau. Batan bate zer edun, pajara, edozer gauza, da entzun. A ber, zeiten dugu metik, zean urtetan gana metik? Bai. Gaua karrapatuko bagini, hor, goruntz? Bitu, gaua karrapo eskero, lantalnetatik 5 aulenak kanpinen da barruan. Bai. Bi zakuekin, zakuek zabaldu, da gainontzekoak, Seria zu kanpoan lehen berko genik. Kanpoan, beran, edo besteran txandakatuz. Hemen posibili izango litzake loitea? Bai. Egin dezu lakotan lo? Askotan, jode. Nola askotan? Bai? Hemen nola egiten da lo? Jode, bitu, hartzen zara, apurtxu repisatxu bete eta jau egiten dozu, raketak azaziko ginen horrela. Bai? Repisa bat egin, apurtxu bet. Bai, zapaldu. Txukundu. Dena montau. Hemen aizea handi dator. Hemen mendiko eskorro bat egin. Bastoiekin, tirantek apurtxo bete estutu, onda apurtxo patxadoz montau, eta barrura. Loiteko zako barruen gozo, eta denda, ekarri goten dendan, da bi lagunentzako, txiki-txikerra. Bost izarreko hotelean bezala. Hori da. Makaluko tontorra zapaldu genuenean, 2004ean, maiatzak 16ean, berantzako bidean, 6.000 zerumetrotan montau genduen azkeneko kanpalekua, berantzako bidean, gaue harrape euskun, 5 ginen, 5 sartu gintzezan denda horretan. Bi lagunentzako zana, Eta elkarren ondo. Horrela, alboz, gaizki, oso gaizki. Gau luzea. Baina gau luzea. Lo etzen duen behingo. Tarteka igual zazertxu, baina... Aizu alez, gero beko kanpalekura heltzen zeratenean, hori izango da 5 izarreko hotel bat. Ostra, hori da... Bai? Ez dakit ja nondik dio gazten, ez dakit 5 edo 6 izarretako hotela zen, baina... Goran egotea, gero tortea, beka kanpalekuko babesera, berotasune... Justo da, lagunak? Bai, laguna, dana.
bizitzara bueltatzea bezala zera. Bai. Hemen ikusitzazkegu, haizeak sorturiko elur plakak, haizezko plakak deitzen zaie. Haizea asko altxatzen duenean, elurra oso hotza denean, pilatu egiten da. Eta azpian baldin badago kapa ahul bat elurrarena, pisu bat jartzean, hautsi egiten dira, eta abalantxa sortzen du. Eta hau, bastante, hau hemen ez da arriskurik, leku txikia delako, baina zona handiago batean arriskua izango litzateke. Gaur pasagar genituen lekuak bezala. Horreta garri. Ikusten da. Eta justu hemen dago, kapa gogor bat, non deslizatzen den haize plaka gainetik. Eta plaka makala da. Eta purtzen da. Da fragil. Eka, bueno. Txorak ere gutxi, Bai. Erabakia hona izan da. Eguraldiak ez du nahi izan, gu gaur Gorizera ailegatzea. Bihar Egoskor berriro saiatuko gara, baina beste bide batetik, handik baldintzak hobeak izango direlakoa. Bueno, parea, biharko panorama nola ikusten duzu? Bihar ere ez da gaur giro izango edo ze? Bai, itzein dugu. Gorizeko jendeakin? Bai, guardarekin, da. Esan dugu gaur joan garen lekutik haize gehi izango dugula. Oso espuestoa da, zona, haizeari. Vale. Eta egokioa izango da, nola, Ordexako baiaratik barrena joatea, Gorizera. Alegia, pentsatzen bihar, espedizioekin jarraitzea, ez, serio izaten. Bai. Eta ze izate planteatzen? Jetxi bera, Torlaraino. Torlaraino, kotxez? Torlaraino kotxez jetxi? Bai, eta... Eta Ordexara Pradera eraio, eta hortik abiatu. Eta bihar hemendik Gorizea jun? Bai. Hori da. Zenbat orduako ebilia daukago? Bosei ordu. Bosei ordu, bai. Onak. Eta zergatik handik, errezu izan daitekelako? Haizetik babesa joango garelako. Baina hor amildegi handi zaude, ez da? Bai, eta horregatik, joan beharren bide normaletik klabijetatik zuzenean hiloko gara. Abalantxak egiteko. Bai, ze bide normaletatik, elur jauzi arrisku daulako? Bai. Eta klabijetan zemara eskalatu behar da, edo zerbait? Zerbait. Ezakin, piolotakin da... Ez, eskuekin. Bai, ordan bihar eskalatu beharko dugu. Bueno, prutsuan. Orduan perdiora juteko asmoakin jarraitzen dago. Bai ba, dizdira, ikusu behietan. Nik gaur esan dezunen buelta emateko pena hartu, Bai. Baina oan hemen ikiragarri gozo nago eta... Bueno, bihar zerotik azten gara. Eta biharko eguraldian, segurantziri badaukeu. Alerta laranja daulako izaten dut. Haizeen gatik. Bai. Eze gogorra dugu bihar. Haize gorra, temperaturare... Baina aurrez aurre eukiko dugu. Aurrez aurre jokozko. Bizibilidadea, bihar? Bai, bihar eukiko dugu. Bihar. Bai. Gaur 0 zen, eta bihar. Bihar panorama argiagoa, baina gogorragoa, ez da? Hori da. Bai. Eta bihar Gorizea igota, aste azkenerako zaur ikuspen daukagu. Eguraldia eguzkitzu izango da, haizetxua, arriskua abalantxena 3koa da. Gaur bezala. Bai. Eta txikunda nire arte non gara kalkulatzen. Bai. Probabilitateak, eta 60 baietz, 40 ezetz edo. Bai, hortik. 60 baietz igotzeko? Bai. Eta 40 ezetz? Bai. Bale. Bueno, Animoso zauz edo zer? Bai, karo. Bai. Nik uste nun bertan bera utzi behar gendula, Bai. Horpena ematen dit, Alexekin loiteko ilusia nukelako bere... Bigerko. Bihar ingo dugu. Nik gaur iruditu zait, ez dakit konforme ezabeten, berandu gehi dira. Ez dizadoz. Bai. Eta jende gehiegi. Hori da, taldea moteldu egiten da. Bale. Goizago eta talde harinago. Hori da. Orduan horrek izango du, traste gehiago eman beharko dula. Bai, teknikoki eta karrera eman deuna, garbatzeko material eta banatu beharko dula. Bai. Azkar ikasten duzu, Jode, zuek irakurrita. Bai. Hombre, zuek beti hor kontuak esaten telebistan, ez dakiz zer da, bai. Venga, bia sorutan, zeite herritan, zeite auterako? Ez oso goiz, hotz egiten du, daizia eta zortziak aldean eta bederatzetan martxan egoteko. Zortzitan gozaria, bai. Zortzitan gozaria. Aizu, nirek elan, hori haundi bat da, nirekin loinei behazu etorri. Nire, gombiat zitut, Gabon. Vale. Gabon.
Haize hau luka. Dagoeneko geure artean hitz egiteko ere, haize gogorra. Venga, Ortubiako jaia. Epa! Hori dena, haizeak altxateko lurra da ez da bainoa. Aberria! Horra zen garen! Han gelditzen gara! Astiro, astiro, Kontuz! Saiatu lurretan jartzen hanka. Gogorra dau, Venga, guazen! Gogorra. Venga! Topi!